Kaixo adiskideak. Gaur gure lantegian oinarrizko argazki kamera eraikitzen aleginduko gara. Horretarako mai gainean ditudan material eta lanabesak erabiliko ditut. Kartoizko kasa, guraitzeak eta labana, erregela eta boligrafoa, landare papera eta zinta itxaskorra eta bukatzeko kartoizko hodia eta lupa bat. Bideoan zehar ikusi dugu argazki kamerak bi elementu nagusi dauzkala. Alde batetik kamera iluna eta bestetik objektiboak. Az gaitezen lehen eraikitzen. Kamera iluna alegia. Azteko gure kasa luzeska kubo bilakatu behar dugu. Esperimentua egiteko derrigorrezkoa baita kaxa kubikoa izatea. Orain, kasaren aldeetako batean, erdi-erdian, argiari bidea emateko, kartoizko odiaren tamainako zulo biribila egingo dugu. Lehenengo, marraztu egingo dugu eta gero kontua handiz ebaki. jarraian, zinta itxaskorraz, zuluaren ingurua estaliko dugu. Hau eginda, zuluaren beste aldeko aldea, landare paperaz, estaliko dugu. Kartoizko odiaren muturretako batean, zinta itxaskorraren laguntzaz, lupa jarriko dugu. Objektiboa, kaxaren zuloan sartu baino ez dugu egin behar gure lana bukatzeko. Horra hor, argazki kamera. Gure argazki kamera bitxia frogatzeko, ongi argiztatutako gune batera zuzenduko dugu. Berehala ikusiko dugu objektiboa jasotzen ari den eztena landare paperean. Hori bai, hankaz gora ikusiko dugu. Irudia fokatzeko, objektiboa aurrera edo atzera mugituko dugu. Ikus dezakezuen bezala, Kamera iluna jostailu polita da esperimentatzeko. Saia zaitezte ea zer aurkitzen duzuen. Aio!